sindikatuok greba egun hau deitu dugu merkataritzan eta saltoki handietan, sektorea momentu honetan bide gurutze batean dagoelako, alde batetik digitalizazioa erabiltzen ari dira izakia bezala, izugarrizko prekarizazioa areagotzeko, aitzakia diegu prozesu hau lehendik ere bazetorrelako, ari gara hitz egiten partzialitateaz, ari gara hitz egiten behin-behinekotasun handiaz, eta hitz egiten ari gara lanaldiak etengabe ari zaizkiela murrizten horre dakarren soldata murrizketarekin. Azken aldian ere izugarri kopuru handia eginda, horre dakarren milaka enpleguko suntziketarekin eta nahi dugu salatu milioika eurotako irabazia diren dituzten enpresak direla batez ere hau egiten ari direnak eta ez dela sostengatzen errealitate hau. Beste alde batetik batzuek diotenaren kontra, hau ez da saltoki txikien kontrako greba bat, hemen saltoki txikien biziraupenaren alde ere ari gara borrokatzen, ulertzen dugulako saltoki txikiek aurrera egin ahal izateko digitalizazioaren eta merkataritzaren bestelako sustapen bat egin behar dela. Eta zentzu horretan instituzioei neurriak eskatu nahi dizkiogu, merkatariokin pasatzen ari dena, merkatarizako langileekin pasatzen ari dena, gatazka sozial bat izan behar delako. Eta beraz, instituzio publikoei neurriak exigitzen dizkiogu, alde batetik, kaleratze guzti hauek gelditzeko, baina beste alde batetik ere kalitatezko enplegua suntsitzeko. Digitalizazioari dagokienez, bereziki azpimarratu nahi dugu, hitzarmen kolektiboen afera. Herrialdeetan hitzarmen kolektiboa dauzkagu, hamarkada inguru daramatenak dagoeneko eguneratu barik, euren baldintzak oso zaharkitua geratzen ari direla, eta patronalaren jarrera mailetan erabat blokeoskoa dela. Eta digitalizazioa dakarren egoerak egin duena da, hau dena muturrera eraman, lehen hitzarmen horiek iraungituta eta zaharkituta bazauden momentu honetan erabat obsoleto geratu direlako. Eta aldarrikatzen ari garena da, hitzarmen hauetan eduki erabat berriak sartu behar direla. Hitz egiten ari gara funtzio eta kategoria berriak sortu behar direla. Plus berriak sortu behar direla. Onlinearekin sortzen ari den ondasun banaketa bat eman behar dela. Eta batez ere, hitz egin nahi dugu lanaldi murrizketa batez. Gaur egun, bere garaian aldarrikatzen genuen 35 orduko lanaldia ere zaharkituta ari da geratzen. Enpresek beraiek diote digitalizazioarekin lanorduak sobratzen zaizkiela den, lanorduan unke esaten digu sobratzen bat zaizkizue, jaitzi lanaldiak mantendu soldatak sortu kalitatezko enplegu bat. Gaur egun digitalizazioak hori erraztu egin behar duelako. Eta ez erabili aitzakia bezala prekarizazioa sustatzeko. Iruditzen zaigu sektore hau oso antolatuta dagoela, baldintzak ditugula borroka egiteko eta aldarrikatzen ari garen guztia, erabat lorgarria dela. Eta beraz, gaur, egun honetan ateratzen gara kalera, baina gure asmoa da, irailetik aurrera ere bai, borroka honekin jarraitzea. Eta patronala zen instituzioak mugiaraztea. Gaur muskuloa erakutsi dugu, eta iruditzen zaigu, entzun ditugun kontuak entzunda, eta langileen ahotatik entzun dugun eutzita, gure langileak kalera ateratzeko gaitasuna, igotzen joan egingo dela. Eta beraz, entzun egin behar gaiko gaituztela.